baina ez zuen aurkitu, ez ziolako egun joan aurpegira begiratu. Eta horian semeak auto hartu dionez ondo, letorkiokela avenidan utziko balu esan dionean urkera bat ut egindu. Aitortu behar du gero eta gogo gutxiago duela eskua usatzeko eta metaforak balio du. Gogabetua sentitzen baitu, ondoren Antonio fisiko batek hartuta. Pilar da orain hortza, bera konketan garbitzen dituena. Horrelaterako beste, baino dela egiteko arazorik ez lukeena. Bikainak ditut hortza, perfektuak, handiak, guztiz zuriak. Gazte keinu batekin zuzenean.